Kaixo, Juan Cruz Zigirabide naiz eta nire gorputzean bizi naiz liburua aurkeztera nator gaur. Liburu honetan gorputzari buruzko poemak daude, batez ere jolasteko poemak dira. Gorputzarekin jolasten da hitzen bidez eta gero gonbidapena egiten da baita ere hitz horiekin jolastera. Adibidez, kontatuko dizuet ipuin labur bat, ipuin poema bat, atzekin, eskuko atzekin. Hatz potoloa abiatu zen mendira. Hatz erakusleak ikusi zuen erle bat. Hatz luzeak ukitu zion burua. Hatz nagiak jaso zuen txista. Eta az txikia itzuli zen negarrez. Hatz potoloak harrapatu zuen erlea eta esan zion, geldi hor. Hatz erakusleak erreta egin zion. Hori ez da egiten. Hatz luzeak kosh jozion buruan. Entzun, hatz nagiak ez da horren besterako. Hatz txikiak negar egitean itzik eta galdetu zion erleari. Erakutsiko egan egiten?